Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistare, egunez egun Iruñerriko hotzak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur urriak 5 dugu, osteguna. Arratsaldeon zure ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz hasi duzu egun eguzkitsu hau? Bueno, estresatuta pixka bat, baina ostirala ere gertu dagoenez, zein beste. Asteburua ia berehala, ezta? Bai. Oso, zer dugu gaurko efemerideekin? Alde batetik, komunikabideen garrantzia islatzen duen gertakari bat, oso interesgarria, eta gero bestalde, gaur egun oso ospetsua den, historiako musika talderik ospetsuenetako baten hasiera. Oso. Gaurko egunkarietan egia esan ez dugu ezer berririk, izan ere egunero Katalunia dugu protagonista nagusi, datu berriak bai ditugula, eta gehienek Puigdemonten atzoko agerraldia ekarri dute gaurkoan azelera, izan ere ez dago bat ere ados erregeak Kataluniari buruz esandakoarekin, eta elkarrizketa eta bitartekaritza aipatu ditu arazo hau konpondu ahal izateko. Beraz, has gaitezen lehenik eta behin egunero bezala, ezta? Efemerideekin. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1923 urtean, Alemanian alderdi naziak osotasunezko kontrola ezarri zuen komunikabideengan. Ezinbestekoa izan zen bere propaganda zabaldua ahal izateko eta gizarte alemaniarrengan babesa lortzeko. Helburu nagusia ez zen gizartea informatzea, desinformatzea baizik eta bere jokaeretan eragina ahal izatea. Bestalde, 1962 urtean, Erresuma Batuan Londresen The Beatles talde musika pop taldea bere lehenengo singela kaleratu zuen, Love Me Do. Zerrendetan 17. postua lortu zuten eta taldearen gorakadaren hasiera suposatu zuen. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira urriaren 5. egun honek utzizkigun lerroburuak. Polizien legea hitzartzeko borondaterik ez egotzeke Montek sindikatuei. Martxotik irailaren 15 arte izandako negoziazioen berri eman du. Urriaren 19 eztabaidatuko da polizien legea osoko bilkuran. Eta euskararen erabilera administrazioan arautzeko legea aztertu ondoren, Nafarroako Kontseiluak argi berdea eman dio. Bertzalde, indarkeria matxistatik hildako emakumeen kopuruak goranzko norabidean jarraitzen du. Euskal Herrian dagoeneko, eta zoritxarrez azken emakume eta haur bat hil dituzte urtea hasieratik. Erreniaga mendian frankistek hildako enomenez oroitariak jarriko dituzte. Errenagako hilogi kolektiboari da memoria historikoa berreskuratu nahian. Memoria historikoan egune deitzeko eskaera egin dute. Eta albiste gehiago utzizkigu gaurko egunak Nafarroako gobernua ados agertu da erretzeari uzteko sendagaietarako laguntzak erregulatzearekin. Bertzalde deskaltze euskalean bizikletak aparkatzeko gune berria zabalduko dute laster. Guztira, 124 plaza izanen ditu eta bizilagunek izanen dute aparkatzeko lehentasun. Eta gaurko albistekin bukatzeko, emakumeik zuzendutako pelikulak ikusga izanen dira filmotekan, guk ere kontatzen dugu lelopean eman zaio hasiera zikloari. Eskerrik asko Aitziberriturri, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria, hauxe dio lerroburu nagusiak, Puigdemontek bitartekaritzari buruz hitz egin du, baina ez du plan independentistan atzera pausorik emanen. Presidente ordearen erantzuna berriz hauxe izan da, errealitate eta legez kanpo dago. Kataluniako presidenteak Felipe VI astearteko diskurtsoa aurpegiratu dio eta horrela ezetz adierazi dio. Auzitegi nazionalak traperori sedizio delituaz akusatu dio.
Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Kataluniarekin erlazio zuzena duen argazkia dugu. Brexita eta gero jaitsiera handiena izan du IBEX-ak erortzaren buru Kataluniako bankuak, eta horren erakusle den argazkia daukagu esan bezala. Bukatzeko, makilkada juridikoa administrazioan euskararen erabilerari. Antzeko gaiak gaurko diren notizia segunkarian, lerroburuak hauxe dio, Puigdemont erregearen mehatxuetatik aldendu da eta elkarrizketa eta bitartekaritza azpimarratu ditu. Horrela ez, Kataluniako gehiengo handi bati huts egin diozu, horrelaxe erantzun zion Felipe VIgarrenari Kataluniako presidenteak. Rajoyek errefuxatu egin du bitartekari baten aukera. Parlamentek hurrengo astelehenean bilkura eginen du, bertan independentzia deklaratu daitekela adierazten dute. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista kirola dugu, izan ere Helvetiak 5-5 lortu ditu. Eta bukatzeko, Ana Beltranen familiaren upategia lehiaketan sartu da. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin. Gaurko protagonista Carles Puigdemont dugu, Kataluniako presidentea. Puigdemontek erregearen jarrera deitoratu du eta astelena egun gako izendatu du. Bruselak Madril babesten du eta horrekin batera ere elkarrizketarako deialdi leuna egin dute. Argazkian esan bezala, Puigdemont agertzen da atzoko prentsa agerraldian. Bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu. Euskal presoak dauden 20 frantses espetxeetan zehar itzulia Parisa heltzeko, eta bukatzeko Donostiako metroko obrak hilabete bukaeran hasiko dira. Aurrera egin dezagun berria egunkariarekin. Hauxe dio, lerroburuak bitartekaritza jorratzeko eskatu du, U-bateko emaitzak aintzat hartuta, gatazka politikatik bideratzeko eskatu du, ez polizien bidez. Astelehenean erreferendumaren emaitzak eta ondorioak aztertuko dituzte Kataluniako parlamentuan. Europa, erregea eta auzitegi nazionalaren datuak ere ageri zaizkigu beko aldean, eta argazki nagusian Kataluniako presidentea protagonista. Bukatzeko, bi albiste azpimarratuko ditugu. Ana Belen Jimenezen hilketa salatzeko elkarretaratzak eginen dira gaurkoan, eta Navalek konkurtsora joko du bihar sindikatuekin hitzartuta. Eta bukatzeko, joan gaitezen Euskal Herria Irratiko agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik hartzekodunen lehian sartu da Ana Beltranen senideen ardotegia. Ana Beltran PPko parlamentaria dugu Nafarroan. Gaur hasiko da bertsokabi gazte sariketa, eta bukatzeko Erreniega mendian frankistek hildakoen omenez oroitarriak jarriko dituzte. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur Nafarroako Fashion Weeka hasten da arratsaldeko 4:00. Igandera arte iraungo du eta Baluarte Jauregiko enparantzan emango dira ekitaldiak. Moda desfileak, pasarelak eta diseinatzaile gazteen proposamenak, besteak beste. Sarrera 4 euro. Igandera arte Iruñeako Gazteriaren etxean Creamundos izeneko erakusketa ikusteko aukera dago. 14 eta 18 adin arteko 80 gazteen sorkuntzak erakusten dira, garapen iraunkorra edo sostengarria sustatzeko. Sostengagarria. Arratsaldeko 6etan irekiko da eta larunbatean eguerdiko 12:00, doako sarrera. Irailaren 30-etatik Atarrabian jaiak ospatzen ari dira. Igandera arte iraungo dute eta oso egitaraua anitza eskaintzen da. Bazkari herrikoiak, pilota partiduak, kontzertuak, dantzak eta zezensuzkoa, beste ekintzen artean. Gaur arratsaldeko 6etan eta bihar arratsaldeko 7:30 Guarte Arte Garaikideko zentroan Aftercage jaialdia ospatuko da. 4. edizioa da eta musika konposizio tailer batez disfrutatzeko aukera egongo da, besteak beste. Baita gaur ere arratsaldeko 5etan eta igandetan eguerdiko ordu 2 erakusketa dago Burlatako kulturetxean. Hegoaldetik Senegal Manu Braboren begirada izenburua dauka eta doakoa da. Bihar ostirala arratsaldeko 8etan antzezlana eskainiko da Atarrabiako kulturetxean. Lagillet Kabaret Paranormal izenburuarekin sarrera 3 euro balio du. Bihar ere 8:30 Zentral Cafe antzokian kontzertua egongo da Ajax eta Prog hip hop taldearen eskutik. Sarrera 10 euro.
Geroago gaueko 9:00 beste kontzertu bat ikusteko aukera dago Aurora Beltranen musikarekin. Gaiarre antzokian izango da eta sarrera 17 eurokoa da. Barre egitea gustatzen zaienentzat, bihar ere Burlatako Kulturetxean bakarrizketak emango dira Miguel Lago eta Juan Arokaren eskutik. Gaueko 10:30 izango dira eta sarrera 12 euro balio du. Azkenik, asteburuan pentsatzen daudenentzat, bihar goizeko 10:00 Itaroa merkataritza gunean vinilo azoka eskainiko da igandeko 10:00 arte. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Urriak 5 dugu gaurkoan ostegune ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Hirigintza batzordeko ordezkariek txirrindula parkina bisitatu zuten atzo goizean eta plazen esleipena aste honetan hasiko da. Bestalde, Zitadelak musika eredu izan nahi du maiatza eta ekaineko hilabeteetan musika jaialdi eta estilo desberdinetako kontzertuak eginen dituzte. Eta bestalde, Arrosadiako 2 plazatxoetako hirigintza konponketak egiteko 220.000 euro baino gehiago banatuko ditu Iruñeko udalak. Zidakos ibaia eta Mutiloa Beiti plazatxoak izanen dira hautatutakoak. Bestalde, Arrosadiako auzoan udaltzaingoak gizonezko bat eta adin txikiko neska bat atxilotu ditu indarrez egindako lapurreta batengatik. Kontu gehiago Iruña aldean, Antzinako Jose Bila eskolako beko solairuan udalak 200.000 euro inbertituko ditu eremua egokitzeko gizarte eta kultura erabilera emanen zaio eremun honi. Eta bestalde, Redin eta Kruzat jauregiaren kudeaketaren inguruan asanbladak eginen dira gaur eta urriaren 19an. Eta egoera larrian dauden pertsonak hartzen dituzten etxebizitzak 102 izanen dira urte bukaeran, 370 pertsonari ostatu eman zaie orain arte udalaren eskutik. Aurrera egin dezagun uharterekin, deialdia gitarra elektriko irakaslea bilatzeko musika eskolarako izango litzateke. Bestalde, Igerilekuko tabernaren kontratazio deialdia argitaratu dute uharteko udal web orrialdean. Eta joan gaitezen azkenik Oltza zende aldera, risoterapia kurtsoa izanen da, urriak 6 izango da lehenengo tailerra ostiralarekin arratsaldeko 6etatik 8etara Ororbiako kulturgunean 5 euroko prezioa izanen du. Bestalde, erantzun diezaiogun matxismoari urriak 21 larunbatarekin goizeko 10etatik ordu 2etara Arazuriko igerilekuan eginen da 5 euroko prezioarekin. Eta bestalde, haur masaje kurtsoa ere izanen da urriak 20tik aurrera, 5 saio ostiraletan, 5:30etatik 6:30etara haur eskolan eta 20 euroko prezioa izanen du. Eta gorputzaren berreziketa globalaren kurtsoa ere urriko astearte guztietan izanen da 7etatik 8etara.